Estamos a las puertas de la Navidad. Mañana celebramos la Nochebuena. A nuestro alrededor todo es una gran invitación a la felicidad. ¿Tiene sentido desear felicidad en todos estos días que vivimos? Eguberria atejoka dugu, bihar ospatuko dugu Gabon gaua. Garai honetan gure inguruan dena zorionari eta zorionez bizitzeari gonbidapen handi bat da. Mereziote zoriona desiatzea. Desio horrek ilusioa, esperantza eta pake desioa bat egiten du. Beraz, bai zentzua duela. Gaur egun zoragarria da goiarri abesbatzarentzat. Gaizuri abesbatzarekin kontzertua partekatzen degulako. Gaur eta hemen, iragana, oraina eta geroa uztartzen direlako. Hemen abestuko dugu, batzuk abestu egin zutelako, eta gure atzetik datozenek abestuko dutela. Beraz, postu gaitezen, gozatu datozen jaietaz, gozatu gure opari honetaz, eta jaso hemen aurrean gaituzuenok bihotzez desio dizueguna. Zuen eguneroko bizitzatarako zoriona.